Arratsaldeon urdina gorritu egin da. Unai Lazo da buruz buruko txapeldun berria. Finalean Joseba Eskurdia menderatuta. Campeón manomanista de la LEP 2022. 2022ko buruz buruko txapelduna Unai. Egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tanto joan naiz. Hori, beti pentsaren beste tanto bat, zentratuta, egia esan gustu egon naiz, asko gozatu pilota, atzeatu indut, eta gero bukatu indut, egia esan partio perfektua jokatu dut, eta izugarri pozik. Hindleik irabazi du Italiako giroa. Lasterketa hori irabazi duen lehen australiarra bilakatu da. Richard Carapaz izan da bigarren eta Mikel Landa hirugarren. Azken erlojupekoan Mateo Sobrero gailendu da. Bada Landa azken 20 urteetan, itzuli handienetan, gizonezkoetan podiumera igo den euskal txirrindulari bakarra da. Aurretik 2002ko Espainiako buelta irabazi zuen Aitor Gonzalezek eta hirugarren izan zen Joseba Beloki. Urte hartako Frantziako turrean ere bigarren izan zen Beloki. Bai, pozik nago, saiatu naiz azkenengo momentura arte eta, bueno, 2005koa sorpresa bat izan zen, orain, hirugarren postu honen atzean lan asko dago, saiakera asko eta, gehiago gozatzen da. Bai, egia esan da, hasieran oso, bloka zen oso indartsu aurkitu nintzen, gero azkenengo asteari begira egon naiz beti, baina, Hindley oso indartsu egon da eta, pozik nago. Oraindik zer esana daukadala oraindik mundu honetan, eta aurrera begira eta jarraitzeko gogoekin. Baina pozik, amaitzi gazea pozik, azkeneko egunek sufrimentu itzela izan die. Zegabako mendi maratoian Kilian Jornet eta Nienke Ebirikman nagusitu dira erronkak hautsita. Euskalduen artean berriz, Aritz Egea izan da azkarrena eta Sara Alonso Donostiarrak emakumeen podiuma osatu du. Eguraldiak lagunduta zale asko gerturatu zirenan, udanear bea. Balorazioa da, egualdi ere egia esan asko lagundu zion, eta, korrikalarik ere dana eman zuten, errekor guztik txikitu zituzten, bai neskaren eta bai mutilek, eta egun ikusgarri izan zen bai. Zegama Aizkorri mendi maratoieko errekorrak hautsi dituzte 21. edizio honetan, bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan. Eguraldia lagun eta primerako baldintzetan Kilian Jornetek 10. irabazi du lasterketa, 42 kilometroak 3 ordu eta 36 minututan gaindituta. Aurreko marka 8 minutuan hobetu du. Hasiera batean Davide Magrini italiarrarekin helmugara bigarren helduzenarekin lehia estua izan zuen, baina Jornetek Aizkorri gota Magrin atzean utzi eta azken kilometroak bakarrik egin zituen. Zegama es un sitio que a él le encanta, siempre lo ha dicho, que es una de sus 2 carreras preferidas. Emakumezkoetan aldiz Nienke Brinkman herberetarra izan zen azkarrena, aurreko marka 20 minututan hobetuz. Helmugara heltzen bigarren emakumea Maude Mati suitzarra izan zen, 10 minutuko aldearekin. Eta euskal korrikalarien artean onena Aritz Egea Zumarragarra izan da, 25. postuan kokaturik. Emakumezkoen artean berriz 3. helmugaratu zen Sara Alonso Donostiarra, emakumezkoen podiuma osatuz. Esanguratsua gainera Zegamako lasterketan parte hartzen zuen lehen aldia izan zela. Jendetza bildu zen Zegama Aizkorri inguruan, hain justu lasterketa hau horrek egiten du horren berezi, jende olatu horrek. Euskalki ezberdinak entzun zitezkeen Zegamara Euskal Herri osotik joaten direlako. Hale ere atzerriko asko izan ziren bertan, batez ere herrialde katalanetatik gerturatutakoak. Horiek guztiak besoak zabalik hartzen dituzte Zegamatar honek bertxotan esan digun bezala.
Oien daukagu aizkorri eta behan daukagu zegama, hemen gabiltza bertakuak aldamudun dinbi eta danba, da kanpokoari santa sekula ez ziu eiten demanda. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia 2 urteko etenaldiaren ostean atzo gauzatu zen. Aurtengoan Golden Trail World Series zirkuiturako baliagarria. Zegamako lasterketa amaituta Mont Blanc mendi maratoia izango da hurrengoa Frantzian, ekainaren 26an. Eibarrek kanporaketak jokatu beharko ditu lehen mailara igotzeko, Gaizka Garretano. Gaur egun oso gogorra, krudela, azkenean eraman dugun ibilbidearekin kanpoan gelditzea, baina kirola horrela da. Oin pentsatu behar dugu gaurkoa pasatu, horrelakoak bizitzan etortzen dira kolpeak eta altzatu behar da, eta altzatuko gara. Talde honek zehose badauka hori da, eta bueno, oin bihartik aurrera Gironaren partidua prestatuko dugu, eta hori, 80 puntu atera ditugu, eta ez da izan nahikoa, eta oin jarraitu behar dugu borrokatzen. Desaskundeari lotuta, ziurgabetasun garaiak nagusi dira askotariko esparruetan. Eta testuinguru horretan, geroz eta agerago egiten ari da egungo ereduaren agortzea. Iñaki Bartzena, EHUko Ekopol taldeko ikerlaria. Ekologoek, ekologistek ere bai, biologoek esate dute biofilia konzeptua jarraitu behar dugu da, bizitza nahi baldugu defendeatu, eta hori da ekofeminismoak, feministek esate dutena, bizitza erdigunean ipini behar dugula. Ikusten dugunean, gerra dela eta ez dela, pandemia dela eta ez dela, eta hainbat problemak ditugula munduan zehar, eta bizitzaren kontrako erasoak gero eta gehiago direla, bizitzaren defentsan, aldatu behar ditugu gauza asko. Eta hori da, nolabait, batzuk esatu dute, biomimesis, hau da, naturaren funtzionamendua kopiatu edo saiatu legeak, lege biofisikoak mantendu, nolabait, gure metabolismoa gutxitu. Sindikatuek salatu dute Siemens Gamesaren akzio guztiak bereganatzeko Siemens Energik egin duen eskaintza publikoaz inork ez diela ofizialki ezer jakinarazi. Eta hedabideen bidez ari direla informazioa biltzen. Pui Remidez, ELA Industriako Federazioko ordezkaria. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, azken asteotan albiste makurrak izan dira ekonomiari dagokionean, hain zuzen Siemens Energik, Siemens Gamesa bere osotasunean bere ganatzeko egin edo iragarri duen eskaintza publikoa ezagutu ondoren. Erabakiak etorkizunean munitzen hartzeak kezka eragin du langileen artean, beraz bat egingo dugu ELA sindikatuko Industria Federazioko ordezkaria den Pui Remirezekin, pantailaren bestaldean daukagu, eguerdion. Bueno, lehenik eta behin aurreko astetik salatu izan duzu sindikatuen partetik informazio falta agerikoa izan dela, hedabideen aldetik jaso duzuela Siemens Energiren iragarpen hori. Ez dakit egoera aldatu egin den azken egunotan, harremanik izan duzuen Siemens Energirekin edo eta Siemens Gamesarekin hitzordurik jarri duzuen, beraiekin kontaktuan jartzeko aukerarik izan duzuen? Bueno, esan duzu moduan aurreko astean salatu genuen eta salaketa mantentzen dugu, ez? Lotxagarria iruditzen zaigu eta tamalgarria ez, kasu honetan plantillak komunikabideen bitartez horrelako berriak, ez? Edo horrelako berrien inguruan jakitea. Hortik aurrera egia da hitzordua daukagula, ekainaren 15ean dituko gara, baina logikoki, aste hauetan, batez ere pasaren asteburuan, informazioa komunikabideetan egon zen, eta horrek, ezegonkortasun handia suertatu du plantillarengan logikoa denez. Eta salatu genuena mantentzen dugu, mespretxu oso adierazten dute. Herri urratz bezala itzuli da ibilaldia. Bilbon ospatu dute Bart Bizkaiko ikastolen aldeko 44. jaia. Abuzu ikastolak antolatuta. Eguraldia lagun festa giroa izan da nagusi eta milaka lagun elkartu dira.
Datorren urtean, Ondarroan egingo dute jaia, Zubizar ikastola kantuatuta. Joseba Bariandarekinekin izan gara. Segarren aldiz ospatu da hemen Bilbon ibilaldia, 3. aldiz egokitu zaio ibilaldia antolatzea Abusu ikastolari, gainera urten erronka berezia, ezta? Pandemiaren osteko lehenengo ibilaldia, lehenengo jai handia, nola hartu duzu erronka hori? Bueno, ardura hundiz, ez? Abendura arte, esan daiteke, ez genekila seguro inal izango zen musukoak genituen muga asko, eta abendutik ona pixkate liberatu da kontua, eta arduraz eta pozez, eta aukera bat bezala, ez? 21 urte geroago eta pandemia baten ostean gainera, ibilaldi polit bat eskaintzeko Bizkai osoari, Euskal Herri osoari, eta Bilbo berde honetan, ez? Oso ez ezaguna den auzo eta inguru honetan, beraz, pozik. Jendea gainera gogoarekin dau, irrikarekin, eguraldia lagun, nola hor ikusten duzu, joango dela gaurko eguna? Bueno, 4 gune antolatu ditugu, ibilbideak 4,5 kilometrola dauzka, oso toki politia da, jendea badago, baino ibiltzeko tokia ere bai, oso giro sanoa dago, danetariko ikuskizunak eta ekintzak eskaini ditugu, orain erronkako jendea zebinen atzera eta aurrera korrikan, pixkat kirolarekin, kulturalekin eta batez ere euskararekin lotu nahi dugu jai hau, eta ikastolen mugimenduari ere bultzada gehigarri bat eman, ez, hezkuntzak guztia eta gehiago beharko dueta. Bai, gainera urtengo leloa jolastia da, ez? Erro, harri, ar. Zergatik, azaldu dugu zapurtzuet? Bai, talde lanean atera zen lelo bat da, egia da, hori, erroak ez, gure erroak, gure sustraiak, gure nortasuna atera izan nahi dugu, harri bat bezala gogor defendatu, oraindik ere jasatzen ditulako bere erasoak, errespetu faltak eta bar, eta gero batez ere harrera, ez, horrekin harrera herri, harrera ikastola izan nahi dugu, jende guztiari eskaini nahi diogu, hezkuntza eredu bat, euskaran oinarritua, Euskal Herria irizpide eta oinarri duena, eta hortan gabiltza, guk guraso kooperatiba bat gara, eta nahi duguna da jende guztiari zabalik egon eta zerbitzu publiko hau eskaintzen jarraitu, ahalik eta ikuspuntu pedagogiko berritzaile eta egokienarekin. Duela urte berte hartu zenuten lekukoa, Anderdeuna ikastolak eta Betiko ikastolak eman zizueten lekukoa. Urtebeteko lan zama handia egin duzuen, nola joan da antolaketa guztia? Oso ondo joan da. Lekukoak ez dauka pixu askorik, baina pixua da. Jasotzen duzunean ardura bat da, gauzak ondo egin nahi dituzu, eta zailtasunak badaude lan eskerga egin behar da, eta balio izan du nolabait irakasleak, gurasoak, ikasle hoiak aktibatzeko, laguntzeko, eta ilusio piztaile izan da nolabait ere, ez? Eta uste nabaritzen dela hemen bai zirkuitoan, bai giroan, eta ardura hori eraman dugu alik izan du, alik eta ongien, orain Ondarruri pasatu diogu lekukoa, eta aurrengo urtean geu ere euren laguntzaile izango gara, azken finean herritik eta herrirako egindako ekimen bada. Hori bai, gaur igandean, ospatzen da ibilaldia, Bizkaiko ikastolen jaia, baina urte osoan zehar beste ekimen batzuk egin dituzue, ez da bakarrik egun bakarra, hainbat ekitaldi euskara bultzatzeko. Egin dugu moda desfile bat, berso maratoi bat egin genuen, berso pilota, kantu kolore, hainbat eta hainbat gauza, nola ere, hemen gaudela aldarrikatzeko, eta gure hizkuntzan gauza ederrakin daitezkela ikusteko, ez? Bideoklipak berak sekulako lana dauka atzetik, eta oso gauza politika gelditu da, euskal artista, euskaldun berriak izan dira abestu dutenak, ez? Onintzen bitearena da letra, baina Iker Bila ezagutzea, Jogurina, Boroba, Afrika, izan da benetan labasu, ore bat eta poz handi bat, ikustea denak borondatez, nola lagundu duten, azkenean herri ekimen bat den ikastola du. Hiri handinetako ikastola txikiena da Abusu ikastola, hemen ikusten dugu ikastola, eta eraikin honek badeko historia, ez? Badeko bere zarma. Historia luzea, hemen errota zahar bat zegoen, 16. mendekoa, Bizkaiko lehen eraikin industriala da, eta irin fabrika bezala hasi zen, baina barruko arropa fabrika ere izan da, kartzela ere izan da, karlistadetan erasotua, eta azken 25 urteetan arruti arkitektoak lan itzela egin zuen, eta paretak aprobetxatuz ikastola izateko berregokitu du, oso eraikin berezia guretzako, eta eraikin historikoa deitzen duguna, ez? Orain modernoa ere badaukagu, horrek ekarri dizkigu zor batzuk, eta horri guztiari buelta ematen hemen gabiltza, ez? Lanean, honek beste urte askotan ere iraun dezan, eta euskaldunak ekoizten jarraitu dezan, ez? Euskara da gure irina, euskara da gure ogia, eta hori da gure bete beharra. Berezia izan behar da, ez da? Hainbeste historia duen
eraikin batean egotea, euskara bultzatzea hemen. Bai, Wikipediak mesede egin dugu, pixkat islatu dugu, gure historia zertan datzan, eta bai, eraikin berezia da, batzutan esaten dute, ez, hor liberalen espirituak ere badabiltzala hemendik, eta karlistenak, eta bar, baina, oro har esango nuke dela plazer bat, Bilbo batean, olako eremu berde batean egotea. Bale, eskerrik asko gurekin izateagatik Joseba, eta mi esker. Bai, zuei, eta gozatu. Erro harri lelopean ospatu dute ibilaldia eta onintza enbeitiak idatxetako kantuari ahotsa jarri diote Afrika Bibanek, Jourina Borobak eta Labuzuk, hirurak euskaldun berriak dira gainera. Kaixo, Afrika Bibanekin gaude, arratsaldeon? Arratsaldeon. Bueno, dagoeneko igozara holtzara, nola joan da kontzertua? Ondo, kriston berua egin dau, baina oso ondo pasadou. Izerdi txanda dana mandau, betiko lez. Eta zer nolako harrera jaso duzue? Ondo, etxe guan jende askori ze kriston berua etxenean, baina egon zan jendia oso ondo egon dire. Dantxaten, zer, aurpegizak eta harreria ona izan dugu bai. Eta gainera, ibilaldi honen abestian abestu dozu, zela izan da hori zuretzat? Ez dakizean azaldu, kriston esperientzia, bestu indoten jentiaz, Labazu, Jogurina eta oiegaz, eta ondo pasadou, bideoklipa itzen, kanta oso ondo geratu da, eta nahiko pozik nago bai. Gainera digarria da, ez? Nola, abeslari guztiek edo hienek dira euskaldun berriak, ez da? Danak, bai. Uste dut bai etxez, Labazuta da, bai, euskaldun berriak. Ez dakiten noren ideia izan da, baina ona izan da. Bretoieraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute ehunka pertsonek Arredegaden. Bretoieraz mintzaeraren normalizazioa izan dute ardatz 8 egunez. Eki Erremundegi Berriako kastaria. Getuieren aldeko jedadek lasterketa izan da azken egunetan eta hemen ban egian Guened egian bukatu da larun batean Euskal Egitik ere delegaritza bat etorri da eta ostiralean egitzikizten beraien kilometroak bai Iazizta Festivalekoek, bai Oiartzun Karaez komitekoek eta baita ere AEKako ordezkariek. Behoi bat pertsona etorri ziren Euskal Egitik eta hemen pasatako egunetan Bretoieraren aldeko dinamikari sustengoa erakusten entxatu dira, bertako militanteekin batera eginez bidea, kilometroak ere manez eta hemen Gueneden festa politontaz gozatuz. Etorri gara Arredadegen parte hartzera, gure kilometroa egitera Bretoieraren aldez eta gure sustengoa adieraztera. Urtez sortu da elkartasun sare bat, gu eta bretoien artean, eta beraz hizkuntzarekiko berborroka eramaten baitugu, normal ez zaigun haiei sustengoa erakustea. Importantea baita hemen izaitea, parada ukan dugu, beraz autobusez dingira eta asteburua pasako dugu jedadek sustenkatzen. Eta ikustea ere, zer den kanpotik ikusia, korrika bat bizitzea ere. Tipitapa, tipitapa, redade! Aurrera, ez gelditzeko karrera honekin eta historia honekin oso polita dela, Euskal Herrian badakigu oso ondo zer den hau eta zuek hasten naizeate eta jarritxola. Pena merezi duela. Larun batean egin zen lasterbidean Euskal Presoekiko elkartasun lasterketa. 8. edizioa izan da urtengoa. 2 urteko geldiadearen ostean eta kanpesuk hartu du lekukoa. Morruz ez dut zeudi
Belarrak buruak bihotzak sabela mugitu zango. Duela aste batzuk kultura arloan aritzen diren 10 nafarrek tortura demagun epea dagoeneko amaitu dela izeneko agiria plazaratu zuten. Nafarroako tortura den sareko eledun Mikel Soto. Aitortza ezinbestekoa da eta egia modu zientifikoan ikertu daiteke, behar diren berme guztiekin, aitortza egin daiteke eta aitortza egin behar da. Erreparazioa eskatzen dute tortura jasan dituzten personek, esperientzia horren memoriarekin betiko bizi behar duten gizon eta emakumeek eta ez da asko eskatzea. Egia diotela deklaratzea, denok dakigulako egia dela. Laguntza merezi dutela aitortzea merezi dutelako, eta pausu bat ematea. Pausu erabaki hor bat, era honetako deshumanizazio instituzionala berriz gertatuko ez dela bermatzeko. Elhuyarrek adimen artifizialeko langune berria sortu du. Orain teknologiak. Elhuyarreko orain teknologiak languneko koordinatzaile arekin Josu Astiria izan gara. Adimen artifizialak era askotara lagundu dezake enpresa baten lehiakortasuna. Lengoia naturalen prozesamenduak azken finean hori egiten du, hizkuntzaren bidez ditugun interakzio guzti horiek automatizatu eta erraztu. Esaten da horrez gain, interneten dagoen informazioaren ehuneko 80% desegituratua dago. Lengoiaren naturalen prozesamenduak hori egiten du. Eta desegituratuta dagoen informazio guzti hori ongi sailkatu, kodetu eta erabilgarri jarri. Eta horregatik da hain garrantzitsua, horrelako informazio erraldoi bat orain arte tratatu ezin dena halako teknikekin erabilgarri izango zaigulako hemendik aurrera. Hainbat herritako 182 elkartek Artazoa eta Gabiri artean protestak egin dituzte larunbatean. 80 metroko 431 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzte paraleloan jarrita Nafarroako Barasoainetik Gabiriaraino, itsasoko elektrizitate zentraleraino helduz. Herrien arteko 72 kilometroetan zehar jarri nahi dituzte. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraiki nahi dituzten Goitentzioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira. Eta ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute Nafarroa, Gipuzkoaraino. Horren aurka Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herrietako 182 elkartek. Eta iragan asteburuan protestak egin dituzte elektrizitate dorreak eraiki nahi dituzten tokietan. Barasoain eta Gabiri artean, Goitentzioko linaren proiektuak salatzeko. Lurkide hitzarmenaren sinatzaileek asumitu ezinezko burugabekeriatzat jo dute Goitentzioko lineak eraikitzeko proiektuak ugaritzea. Eta elkarteen arabera proiektu horiek ez diote erantzuten elektrizitate hornidurari lotutako beharrei. Lurkide hitzarmeneko sinatzaileek adierazi dute, mehatxu larriko proiektuak direla Goitentzioko linea hau eraikitzeko proiektu horiek Espainiako elektrizitate sarearena eta forestalearen proiektuak eta adierazi dute mehatxu larriak direla, bai ingurumenarentzat, bai bertan bizi diren animalientzat, bai gizakientzat. Hori gala Gabirian kaltetutako batekin topo egin dugu eta ona hemen esan diguna. Neko zuzenen ikutzen digu, familikoan, ere emaztea eta koinadun baserrin oso bertutio, dijo, zapata bat, zugarrizko postea hemen dijo, eta nik nire iritzen zat, ingurue izurrotzea dela, eta gainea osasuneako ezin daikela oso nahi izan etxentio hain gertu jotea. Entzun dianez, 150 metro inguru dijolako alta tensioko lineoitako bat. Eta berez terrenoire zati handi bat kentzen dio, baina batzuri ez da jasola ze kentzen diozun. Basarri dauken terreno bentsunetako zati bat kentzen die. Hogeita hamar urteren ostean bueltan da Dreams Tremens talde mutrikuarra. Agertokiak bete ditu beteko abesti eta doinu berriekin. Inigo Muguruzari kontzertua eskaini diote.
Badon proiektuak irabazi du AEK korrika kultura sorkuntzarako beka. Sormen laborategi kolektiboaren helburua disiplina anitz eta garaikeden bidez kontakizun alternatibo eta gaurkotu bat proposatzea da. Inez Ozinaga. Badon da, lehenengo, sortze prozesu kolektibo bat, baina sortu aurretik nahi duguna da eztabaidatu zer sortu. Eta eztabaidatzeko nahi ditugu espazioak sortu, ez mistoak. Eta zer da euskal kultura? Zer da gu egiten gaitu hori, baina nor gara gu? Zer ordezkatzen dugu gutasun hortatik? Nahi dugu eztabaidatu zer kontatuko dugun, eta gero egingo duguna da horren inguruan sortu espektakulo bat, kolektiboa, interdisiplinarra, edukiko dituenak sorkuntza alor desberdinak elkarrekin, hola? Eta hurrengo korrika kulturalean estreinatuko dena. Besterik ez guraldetik eta gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Zero edo berrogei, zein programa behar dut jarri arropa txuria ondo garbitzeko?